Naiz irratian, bigarren kafea. Ongi etorri bigarren kafearen laborategira. Gaur gurean izango ditugu... Geldi denok, lurrera! Ze pasatu da? Otsaiako 23 da. Estatu kolpe bat egiteko eguna proposena. Ba, nik ere estatu kolpe bat gauzatu nahi dut. Eta zer aldarrikatu berrezu? Ba, bigarren kafeari izen aldatuko diot. Bigarren txokolatea izango da hemendik aurrera. Ui, Tejero ingerutxo bat izan zen, zurekin alderatuta. ¿Qué pasa? No. ¡Quiete todo el mundo! Mira, Maskleta! Ez un Donostiako traka, ematen do. 40 urte betetzen ditu gaur 1981ko otsailaren 23ko estatu kolpeak. Ezaguna, 23F izenez, Espainian garai hartako agintari militar batzuek arrakastarik gabe gauzatutako estatu kolpea izan zen. Gertakaririk ezagunena, Espainiako diputatuen kongresua erasotzea eta hartzea izan zen. Guardia Zibil talde batek, Antonio Tejero koronela buru zuela, kongresua hartu zuen. Leopoldo Calvo Sotelo presidente izendatzeko bozkatzen ari zirenean. Garai hartan Euskal Gatazka puri-purian zen. Estatu kolpearen aurreko egunetan, Jose Arregi polizia etxean 9 egunez torturatu ondoren hiltzen. Euskal Herriko kaleetan mobilizazioa eragin zituen. Horrek, polizia frankistaren iraupenari eta haren tortura praktikei buruzko eztabaida bizia eraman zuen Espainiako kongresura. Itziarren txemea hori dugu mutila, Nior salatu baino nahiago du hila. Arro egon litake maien eskatia, espetxetik jarita joan entzaio bila. Maien eskatia hori dun mutila. Eta gaur torturei buruzko eztabaida puri-purian dago berriro. Guardia Zibileko 2 goi kargudunen arteko elkarrizketa baten grabazioak frogatu du Mikel Zabalza gaztea Itxaurrondoko kuartelean hil zutela torturapean. Audioa publiko egunkariak kaleratu du, eta bertan Luis Alberto Perote koronela eta Pedro Gómez Nieto Guardia Zibilaren kapitaina entzuten dira hizketan. Lasa eta Zabalari buruzko elkarrizketa ere entzun daiteke audio horietan, kaputxarik gabe buruan 2 tiro jozizkietela aitortzen du Gómez Nietok. Zer esango dute orain torturak gezurra zirela esaten zutenek? Iarren semeak denak ta bakoitza, aztea litzake herri honen lotxa, tatamales zerrenda hori ez da motza, guretzat dardara da bainera zein poltsa, Andren morrontza askotan bikoitza, da eraikitzeko dago horien aitortza.
Atzera begira jarri garenez gertakari gehiago aipatuko ditugu. Gaurko egunez 1888an Emile Zola idazle frantziarra atxilotu zuten gobernuaren aurkako jakuzlana idazteagatik. Eta ez da ezer aldatu 1888tik. 123 urte pasa dira. 1888an Emile Zolak Lauro egunkarian gutun ireki idatzi zion Frantziako presidente zen Félix Fauré jakuz. Bertan, Dreyfus aferan justiziak egindako okerraz hitz egiten du. Bide okerraz hitz egiten du. 2008an agintari zuzendutako gutunak rap bidez idazten dira. 1888ko otsailean Emile Zolak zuen susmoa bete egin zuen epaitua, urtebeteko kartzela zigorra eta 3.000 liberako isuna ezarri zitzaion. Eta 2008an 9 hilabeteko espetxe zigorra, 6 urteko inhabilitazioa eta ia 30.000 euroko zigorra ezarri zioten Pablo Haseli. Baina Zolak Ingalaterrara ihes egin zuen. Baltonikek Belgikara. Zolarekin gertatutakoaren ondorioz ezinbestean gertaerak zaparradan heldu ziren. Beharrezkoa zen kasua berriro irekitzea. Eta egun hauetan protesta ugari egon dira Haseli zigorrak kentzeko eskatzeko. Bien bitartean Dreyfus aferrak lehen zegoena baino eten handiagoa ekarri zuen gizartera. Juduen kontrako ekintzak ugaritu egin ziren. Juduen aurka, aurreko larun batean Madrilen bezala. Bai, arrazoi, gauzak ez dira hainbeste aldatu. Esperantza, herria, askatasuna, justizia, bakea, egia, maitasuna, Baina denaz da seriotasuna izango, gaur urtebetetzak ere baditugu. Bai, gaurko egunez jaio zen Tere Irastorza euskal idazlea. Bere lehen obra 1980an argitaratu zuen Gabeziak poesia liburua. Obra poetiko oso oparoa, osatu du harrezkero, sari ugari lortuz. Eta gaurko egunez jaio zen Skylar Grey, abeslari, musikari eta ekoizle estatubatuarra. Abeslari famatuentzako kantasko idatzi ditu, Beyoncéren Walk on Water edo Eminem eta Rihanaren Love the Way You Lie adibidez. Eta naiz irratiko bigarren kafearen entzule eta ikusle zareten ontzako ohar bat daukagu. Adi guztiok arratsaleko 4:07 dira eta iritsi da olatuaren aparraren gainean jartzeko momentua. Noski, mareak dauzka ezkutatuta barnean. Gaur hilabete Olat Salvadorrek bere mareak aurkeztu zizkigunetik. Ezkerrean gordeta nire zama, ta bihotzean gogoratzeko unea. Me quedo en la arena mirando las olas que pasan, su espuma me abraza, debajo del mar siempre estuvo mi casa, aunque a veces me abraza la fuerza con que el oleaje me agita las alas, el hambre y las balas, el miedo y el ansia, el verbo que late escondido pintando quimeras debajo de mi cama, escuchan la calma, shh. Viene para quedarse besando tus dedos en esta mañana. Eta Federico Lupi aktorea gorko egunez jaio zen bigarren kafearen entzule finak oroituko dira. Aipatu genuela Lupi astearte batean eta aukeratu genituela berak antzeztutako 3 lan. Gorko egunez jaio zen Buenos Airesen. Mikel Erentzun ere gaurko egunez jaio zen Caracasen. 1982an hasi zen musikan Los Aristogatos izeneko taldearekin. 1982an Naufragios izeneko bere bakarkako lehen lana kaleratu zuen. Amantes que se van, siempre quedará mañana, la mañana de mañana, junto a ti, junto a ti. Cuando no sean las canciones que escribí pensando. Eta nik misterio bat argitu nahi dut. Bota. Gaurko egunez jaio zen Ugaitz Agirre idazlea. Wikipediaren efemeriden atalean jaiotzak 2 multzotan banatzen dituzte. Euskal Herria eta mundua. Alde batetik Euskal Herritarrak edo Euskal Herritartuak, eta bestetik Euskal Herritik kanpo jaiotakoak. Ugaitz Agirre usurbildarra da, baino mundua multzoan sartu dute. Bino, usurbil ez Euskal Herria? Ez dakit. Galetuko diogu Juan Ignacio Artxogari, berak ilunak argitzen dizkigu, baina gaur ilunpetan geratuko gara. Kale egin baitigu Artxoga jaunak.
Bueno, lasai, eduki interesgarriekin gatoz, emakume pilotari profesionalak ezagutzeko aukera izango dugu. Ehunka emakume izan ziren raketista profesional, 1917 eta 80. urtearen bitartean, eta beraien historia ezagutuko dugu. Eta euskarazko bikoizketaren inguruan ariko gara. Netflixi edukiak euskaraz emititu ditzala eskatzeko ekimen bat abiatu dute. Euskadiko Arkitektura Institutuaren 3 hiri erakusketari buruz ere hitz egingo dugu. 30 postaldira eta atzealdean Euskadiko sorkuntzaren esparruko eta autonomia erkidegoaren lotura handia duten pertsonek idatzitako testuak ezkutatzen dituzte. Hiriari buruz eta hiritik idatzitako kontakizunak. Eta gauza gehiago. Orduan ze, ontzat ematen duzu estatu kolpea? Ez! Ah, bale. Az gaitezen. Otsaiak 23 ditu gaur, arreseko 4 eta 11 minutu dira, eta gure argiek flashen moduan jakinarazi digute poltergeist. Gaur parranda giroan garela. Otsaiak 23 ditu bai, eta aste artea da. Zuekin Euskal Herriko entzuleen irrati komentarista maitatuena. Oain beste izen bat botakozun. Ezpa, maitatuena, maitena, Salinas Maiztegi. Aizue, ni baita jakin nahi dut, ez detik asinik dantza hori. Ari gara. Bueno, vale. Ez dakizu azkeneko aste honetan dantza klasetara bidali nautela, bigarren kafean. Bai, nabaritzen zaizu. Goiuri izan zian, honek horrela zindu jarraitu, zoaz, bale? Hori bilinez. Inoiz jatetxe vegetariano bat montatu nahiko bagenu, ari dituko geniok, Ba, bai. Amaia Resende Egiluz, arratsaldeon. Kaixo. Ondo molatzen zena sukaldean? Bueno. Hori diote, ez da? Ba, gure boskote osatuz aurrekaldean jokatzen, gure metakrilatoren bestaldean kokatuta, ezkerregaletik hariko da, ez eskuinegaletik garitzen zinen zu, ez da? Edo ezkerregaletik, nondik garitzen zinen? Ni porterian. Porterian. Baina, portera izan aurretik zu egaletan aritzen zinen? Bai, ezkerregalean. Nik historia kontatzen, ezkerregalean? Bai. Ezkerregaletik jokatzen jaun Andreok zuekin June Roma Teti Barburen! Arratsaldeon. Eta sintonia bukatu eta guzti egin zaigu eta oraindik ez gara aurkezpen guztietan murgildu zuko ez duzuko jori musika gabe aurkeztea ez da hola ondo, ez da? Ba, bai, jarri musika mesedez. Musika bai, tabernako giro honekin ez zaizu... Haze, estatu kolpe kaskarra indeten. Egia esan, batzuk proposatu dute, ze estatu kolpe zanau, eta ea Tolosako baldose inposatu barote zenuen. Ba, bai. Ez dakit Tolosako baldosekin duzuen aferra ezagutzen ote duten, goiuri, edo nondik datorren hau guztia, baina norbaitek bota dizu, ez dakit nola aztertu hau, baina bota dizu. Gauza asko esaten dituzte. Bera, orkezpenekin jarraitu behar dugula. Tolosako baldosarekin amodio harreman berezia duen emakumea, baina etzazu gaizki ulertu. Takoi finekin aritzen denean, adokinarekin alako arazoak ditu. Goiuri ezeiz arandi, arratsaldeon. Arratsaldeon, majos. Zu, tejero ez da, kanpetxana. Konturatu zinaten inoiz 23 efean, ez dio zerutasunak endu nahi gaiari, baina pixkat, esaldia da glamour faltakoa, ez? Alegia, imaginatzen ez du, esatu kolpe bat, pelikula baten gidoiaren parean, ez? Eta pixkat, itxegiten pixkat horrelako, poquito horrela. Bueno, dela urte batzuk intzuten kale inkesta bat, nera behi galdezka, badakizue ze gertatu zen, otxeako 23an, zein zen tejero,
Eta bueno, pertsona batek erantzuntzun, Tejero, ez dakit, azaldu zioten, eta gero esan zioten, bale, lau esaldi hauetatik, zein esan zuen. Eta esaldiak zian, ¿por qué no te callas? Amets bat daukat, eta jainkoari zine egiten diot, ez dudala berriz gozerik pasako, eta se sienten koño, eta pertsona batek erantzuntzun, hombre, se sienten koño pentsatzet ez ze gizon hau elegantea zan. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 148 ditu, otsaiak 23, arratsaldeak 4 eta 15 minutu, eta ez da gitarra gehiago dako egon esateko, baina ongitorri guztioi, bigarren kafera. Segituan gauz asko gazgola kontatzeko ez pentsa. Eta maite duten tartean murgildu behar dugu, entzuten ari gara, All Summer Long, Kid Rocken kantu hau, maiten ari gaur kafe hartzen ari ginen esan diogu, hola, udara girontan, eguzki girontan, ze hartu dezakegu, eta... Hau etorri zai burura bapatekoan. Bueno, martxa dauke, gaina postasun edo, bizi postasun zezu. Tarroka da. Gure rockera. Zein da maite duten ordena, nola egingo dugu? Metakrilatoaren bestaldean daudenak has daitezela. Edo aurkezten lehenengoa izan dena. Zuri begirari da, June? Zuzara, Euskal Herriko irrati esatari maite neatuena. A ver. Vale, txistazte gehiago gingo. Ez ja, nahiko da, favorez, ya está, txispun, bai. Ez dut zer bentsatu. Ya estamos. Bakizue improvisatzea gustatzen zaidala. Baina. Izpide izango dugun gai bat eutxiko diot. Zer gustatzen zait? Arkitektura berezia duten eraikinak. Bai. Ui, lotura biztan. Bai, zerraixa indeten, zeagerikoa. Baina egia da, iruditzen zait artean, eta nik uste arkitekturan berdine pasatzen zaidala behintzen niri, eta nik uste jende askori ere, zerbait ederra ikusten dezuenen harmonia daukela eta bada zerbait espirituala ere, ez deseten religiosoa, baina espiritua ere bai, energetikoa, gorakada bat bezala sentitu dezakezula, zerbait harmonikoaren aurrean eta ederraren aurrean. Baina, improvisatzeko nahiko txukun. Maiaren alde ondan hasiko gara, Goiuri ez deiza, zein azurea? Nik maite ditut akatsak onartzen dituzten pertsonak, eta akatsak onartzeko behar den autokritika eta zintzotasun hori duten pertsonak. Wow. Txalo. Nik maite ditut begirada galduak. Baina begirada galduak horren atzean niretzako badago beste kontzeptu bat. Alegia ez dut maitein beste begiratzea begirada horri, baizik eta norbaiten zerbait imaginatu eta zure buruan asmatzen zauden bitartean begirada galtzen zaizunean. Eta ni oso zalean naiz hori egitearena, eta oso maite ditut hori egiten duen jendea. Eta badago jende asko, egoera bat ikusi eta segiton horren inguruan ideiak botatzen hasten dena. Esango nuke, hau gertatu dela, beste ez da, familia honek horrela ezagutu dela elkar, edo beste hau laguna duela, edo eta hasten zara asmatzen, eta horrek ez dauka mugarik, ontzaitezke hor galduta, eta bapatean zure buruan sortu dituzu, halako pertsonaiak, zure historieta, eta zure bizitza propia duten elementuak. Eta horla begirada galtzen zaizunean, eta burua joan zaizunean sorkuntza asmakizun giro hortara, maite dut hori, begirada galduak. Eta ez dut nire bakapa erabili. June Romatet, orain tokatu zaizue? Ni oinarri hartuko leno, kafe hartzen egin jenean gertatuen zerbait, eta esango den maite ditutela, batean sortzen dien kotillo momentu azkarrak, kafe hartzen eginela nola batean bi pertsonak ikusuten beste norbait kalean eta hasi dien beretaz kotillatzen, besteak inteatzen ez ginen bitartean. Hoi zaman izun, nien ez enteratu? Ni enteratu naiz. Goiuri, zertaz ari dira? Ui, bueno, garbi litu da, libili da kotillatzen. Guk ez du kotillatzen, ez? Amaia Resende Giluz,
Zuk itxiko duzu maite duten ronda hau. Eta itxiko edo gaina oso modu polita. Ui. Bai. Bai. Ez, maite dut, gaur honen inguruan asko hitz egin dugula gainea, bazkaltzen nahi ginela. Maite dut ni hemen berriena izan da, eukitzea konfiantza, beti esaten dira zuten bezala lotxagabe bat naizela. Egia da. Ui, izan dizugu inoiz? Ez, sekula. Baina, eukitzea konfiantza hori edo, eta adibidez, Inigori, kafea eskatzea, adibidez. Ez, eta maite dut hemen dakagun giroa. Polita. Esan dizu, polita izango zela, jo, Egia da. Ez que jefa oso ona daukagu egia esan. Oi, egia da. Betatuk eta. Entzuten ari gara, Jack Johnsonen kantua. Maia eta June segituan doaz, baina segituan ere, hemen ikartetera bueltan izango ditugu, ze bi erreportaje tzar prestatu dituzte gaurkorako, eta tarte batean bigarren kafean bueltan izango ditugu. You look so pretty, sleeping next to me, but there is not enough time, and there is no song I could sing, and there is no combination of words I could say, but I will still tell you one thing, we're better together. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia. Blankita Karrakelako Basier naiz, eta placer bat. Zuentzat, naiz irratiko entzulentzat, azala kantua plazaratzea eta aurkeztea. Kantu hau lehenengoa da niretzat etxean grabatzen dudana, eta batez ere, perkusioa, sokak eta basua nik egin dizkiot, baita ere sintetizadorea. Pausu handi bada niretzat, enpositori izateaz gain, pixka bat produktore bilakatzen naizelako, eta poz handiz eta urduritasun handiz ere erakusten dizuet kantu hau, Inigo Astiz poeta eta kazetariaren hitzekin, eta gustatzea espero dut.
Ihesidoan, ihesi agertzen da esan zenidan, jendartetik azalduta benidan. Agurrak beti arramazka naiz orain badakidan, gauzek luzeiraun dezakete despedidan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hiria gauza askoren multzoa dira. Memoriak, nahiak, hizkuntza baten zeinuak, ekonomiaren historia azaltzen duten liburuek dioten moduan, trukelekuak dira, baina truke hauek ez dira merkantziak bakarrik. Hitz, desio, oroitzapenen trukeak ere badira. Italo Calvinoren hitzak dira hauek, hiri ikusezinak. Santa Teresa komentua Donostiako Urgul magalean dagoen eraikina da. Elbira Zipitria andereñoa zenaren kalean kokatua dago, eta alde zaharretik paseoan ibili bazara, behin baino gehiagotan pasako zinen bere aurretik. Akaso, konstiente izan gabe. Santa Maria Elizaren ondoan dagoen etxe hau, Karmelita kongregazioaren bizitoki izan zen 4 mendez. Lehengo urteko maiatzer arte, belaunaldi berritze faltagatik mojek beste lekuetara mugitu behar izan zutelarik. Mila 1988an, eraikinaren parte bat Gipuzkoako Foru Aldundiari eman zioten, eta 2019 ez geroztik, Euskadiko Arkitektura Institutuak bertan du bere egoitza. Horregatik, kasualitatea ez, baina bai kausalitatea medio, abendutik eta apirila arte, 3 hiri erakusketa bisitagarri dugu bertan. 30 argazkiek eskua ematen digute, eta bidai interesgarri zein original bati eusteko gonbitea luzatzen digute. Euskal Autonomia Erkidegoko 3 hiriak dira protagonista, Donostia, Gasteiz eta Bilbo. Argazki hauek kultura arloko zenbait artista eta idazlei helarazi zaizkie, eta eurek bueltan, bakoitzarekin lotura eginez, eskuz idatzitako postalak bidali dituzte, egokitu zaien hiriaren inguruko iruzkin batekin. Diziplina anitzak batzen dituen erakusketa honek Jon Kazenabe, Aitor Ortiz eta Oskar Alegria argazkilarien lanak jasotzen ditu. Beti ere turismo postalek erakusten diguten irudi horretatik ihes eginez. Oskar Alegria berak kontrapostala kontzeptu erabiltzen du. Bai, normalian postalak, eta hori erraten da modu despektibo batean, ari postal bat da. Postal da tipikoena, monumento, denok bizitatzen duguna. Baina kasu honetan nik uste dut harrapatzen, saiatu garela izan da kontrapostala, Agian, hirietan galdurik dagoen izkina bat edo detaile txiki bat, baina oso esanguratsua. Eta horretarako, dio Jon Kazenabek, beharrezkoa da hiriari beste begi batzuekin erreparatzea. Enkarguak eman dit aukera nire hiria beste begiekin ikusteko. Esan bezala nik normalean etxetik kanpo egiten dut lan eta zoragarria da holako enkargo bat jasotzea. Arkitekturaren bidez zure hiria pentsatzen dezunean referentzia klaroak sortzen dira.
kursal eraikina adibidez. Saiatu naiz ikuspuntu hortatik ateratzen eta pasio luzeak ematen pentsatzen gure herri hori nola dagon eraikita. Eta historian zehar, ze eraikin edo eraikitzeko mota ezberdin horiek markatu gaituzten. Norabide anitzeko elkarrizketa bat sortu da non argazkiek Bernardo Atxaga, Maialen Lujanbio, Ruper Ordorika, Ester Ferrer, Rafael Moneo, Carmele Jaio, Pedro Miguel Etxenike edota Arkaizkan oren erantzunak jaso dituzten besteak beste. Literatura, musika, arkitektura, artea eta zientzia munduaren erreferenteek hiri arkitekturaren inguruko hausnarketa egin dute. Egun munduko hiri askotan ematen ari den homogeneizazio horri aurre eginez. Eta irratiak ematen badigu irudiak sortzeko aukera, hori hitzen bidez lortzen da. Beraz, hitzen bidez saiatuko gara, entzulei postaloiek ikustarazten. Maialen Lujanbio bertsolariak audio. Gorantz ez errez. Gorantz auskalo. Gorantz agian. Gorantz ez jakin. Gorantz argia. Bitartean hemen, mundualdian, bizitzari eusten atzaparrekin. Berantz zainekin, berantz agian. Berantz ez jakin, berantz auskalo. Berantz ez errez. Miren Arzaius, historiagilea. Jainkosa zuri hauek Robert Gravesen liburua ekarri didate gogora. Eta harekin Grezia eta bere mitologia. Eta Mari eta gurea. Zer kontatuko zioken Max Weberrek bere amari gure hirian, gure hiri indartsu eta aldatuan, jainkosa zuriak ere ikusi izan balitu? Ideiak gereziak bezala, bata bestearen atzetik datuzela esaten zenigun. Non bukatuko dugun edo nora eramango gaituzten jakin gabe. Nireek ibai horren aurrean dagoen zure gereziondoaren atzera eramaten haute beti. Eta postal bana nahi genuenez, Carmele Jaio idazlearen 3. hau ere erakutsiko dizuegu. Azken aldian ez dugu hainbeste hegazkin entzuten hemendik. Agian, azkenean erabaki duzue etzuela merezi abiedura horretan bizitzea. Zorionak, aspaldi esan nahi genizuen ez dela ona zeruari begira egoteko astirik gabe bizitzea. Bizitzaren erritmoa ez dela hegazkinarena, ez dela hegazkinena, odeiena baizik. Eta guzti honen inguruan solasteko, Jose Angel Medina Murua dugu gurekin. Euskadiko Arkitektura Institutuko zuzendaria hain zuzen ere. Institutuaren helburua arkitektura herritarrei hurbiltzea da. Eremu horrekiko gustua sozialki sortzea zentzu zabalean gainera, kultura eta herritar gozamen gisa ulertuta. Jose Angel Medina Murua 2000. Urtean arkitekturan graduatu zen karrera amaierako Schindler sariarekin. Eta 2005 amaituko zuen doktoretza Nafarroako Unibertsitatean, non bere arkitektura eskolako proiektu departamentuari lotuta egon zen. Bere tesia Espainiako 1930ko hamarkadako mugimendu modernoaren garapenean zentratu zen. Honen emaitzak nazioarteko argitalpen eta kongresu ugaritan zabaldu zirelarik. Mexikoko, New Yorkeko eta Zuricheko unibertsitateetan hitzaldiak eman ditu. Eta egun Nafarroako Unibertsitateko arkitektura masterran irakasle lanetan dabil.
Europako arkitektura historiagileen sarea erakundeko gobernu batzordeko kidea da 2016tik eta bere ikerketa eta erakaskuntza lanari Medina eta Murua arkitektura estudioko praktika profesionala gehitu zaio. Lan horrek hainbat aintzatespen eta argitalpen berezi izan dituelarik. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Arratsaldeon, eta mila esker gonbidapena eta aurkezpena. Galdetu diogu, Jose Angel edo Josean eta lehen kontatu digu. Bueno, Jose Angel amak edo ez dakit inor gehiago deitzen didan, eta... Amak eta itxe asarre da hona. Asarre da hona, bueno, orduan guk Josean, ez da? Ondo. Bueno, konfinazioak eta pandemia garaiak mugikortasun murrizketengatik eta gure hiriak, herriak, auzoak, hobeto ezagutzera eta beste ikuspuntu batetik, ez? Gozatzera eraman digu. Hiritar zein herritarrentzat euren aberresteko momentu aproposa dela esan dezakegu? Bai, segurazki zea pandemiak inoiz baino gehiago egin du arkitekturari begirada laguntzeko, hiriari dago degun begiradare pixkat hobeto pentsatzeko eta denok ikusi degunez arazo asko dauzke, baina beste alde honetatik ni uste aukera politxa da gure hiria berpentsatzeko. Erakusketa hau aurrera eramateko garaian behar bat identifikatu duzue. Besteak beste, hiri bakoitzak duen pertsonalitatea balioan jarri nahi izan duzue. Lehenago aipatu dugun homogenizazio horren aurrean aldarrikapen bat eginez. Bai, hori da, abia puntua hortik agertu zen. Esposizioa Santos Bregaña diseinadorekin montatu genuen, eta lehenengo hausnarketa hori izan zen. Zergaitik, geroz eta gehiago, hiri kontemporaneoa, tamalez berdinak ematen dute, ezta? Badaitu balako Inditex fenomenoa, Guggenheim fenomenotik Inditex fenomenara pasagera azkarregi, eta tamalez sortatzen da alako homogeneizazio hau, ezta? Eta hortik aparte hasi ginen esanez, zein izango litzateke gure hirien irudi hori, zerk egiten du gure hiria ezberdina, edo posible alda irudi hori, ezberdintasun irudi hori. Irudiaren gakoare bazuen aintzinako analisia egiteko aukera, baino baita etorkizunekoa ere bai, ez? Etorkizuneko hiria irudikatzeko aukera hori. Eta orduan, 19. mendeko Instagram edo fenomenoa aztertzen, hau da, postalen fenomenoa, dakizuenez argazki industria 19. mendeko fenomenoa izugarria dela, eta fenomeno horrekin postalak nun nahi joateko aukera hori ematen zuten, ezta? Eta orduan, bazeon gauz hori, zein da gure hiritako postala, eta gaur egungo postal hori zein izango lizateke. Gero horri ere, gehitu genion, hiria konstrukzio kolektibo bat dela. Eta ez genuen egin nahi alako esposizion de autor edo horrelako bakizue, horrelako oso bideratuta zegoen erakusketa bat. Eta postalaren asuntoa laguntzen zigun hasierako 30 autore horietan hasteko aukera, baino gero ere bisitari bakoitzak bere postala aukera dezaken puntu hori, ezta? Aukeratu eta hiriari buruzko beste hausnarketa bota. Eta eta horren inguruan gure hirien irudi horri buruzko erreflexio txiki bat. Hausnarketa hortan badago tartea, argazkilarik egindako lanean, hainbat pertsonek, aipatu dugu ez letretatik bakarrik, zientziaren mundutik, arkitekturatik eta egindako testuetan, bizitzak erdigunean jartzeko. Hori izan da gure saioan ere maiz aipatu dugun gaietako bat, ez hemen aritu gara Jane Jacobsen inguruan, edo aritu gara Zaida Mushi, Ana Puccianer, Oian Erruizen inguruan, han elizegi ekartzen dizkigulako, tarteka horrelako emakume arkitektak, eta erakusketak izan du hortatik ere, ez? Espazioak deskubritzeko, bizi ditugun, zapaltzen ditugun, eta ez ditugun hiri horiek berrikasteko eta berrikusteko, ez da? Bai, ni usteet,
Oskar Alegrian kortean pixkat komentatu du, ezta? Normalean eta askotan, bueno, hiriei buruzko begirada hau komerzializatu bezala eginda, edo badao halako etekin komertzial bat ateratzeko fobia bat, ez? Bilbao efektuarekin zerikusia handia du horrek, baino fenomeno kontemporaneo bat da. Eta, bueno, askotan eramaten digun tokira, horte izaten da, estereotipora, simplifikaziora, eta bar. Eta gero ere, hiria beti begirada tekniko batetik begiratzeko halako baita obsesio bat, ez? Badirudi batzutan, ez dakit nola esan, Fosterrek edo Moneo bakarrik izan dezaketela nola izan behar duen gure hiria. Esposizioa alde horretatik, bueno, aukera eman nahi zuen beste ahots asko, populismo merke batetan sartu gabe, baino eraberen, jende guztiari aukera ematen begirada hori beste ikuspuntu bat azaltzeko, za? Hiru hiri irakusketak gauza asko ahalbidetzen ditu. Tartean, hiriari poesia jartzea askotan hiria izango zen, poesiaren inspirazio iturri. Eta kasu hontan, izan da bereziki argazkiaren bidez, begirada berrien bidez, eta guk noski postaloien atzekaldeak bete dituztenetako batzuk ere izan egin genituen gure saioan eta eurekin ere aritu. Telefonaren bestaldean dugu, Ricardo Arregi olerkaria. Ricardo, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, ari gara hemen hitz egiten arkitekturaz, hirigintzaz, poesiaz ere, hiru hiri erakusketa honek badu asko poetikatik. Sortze prozesuari dagokionez, zuei egokitu zaizue irudi bati postalaren mezua edo esleitzea, olerkiekin irudiak sortu daitezke hitzekin, baina kasu hontan ia kontrako egin duzu irudiekin hitzak sortu. Nolako izan da sorkuntza prozesu hori edo iraulketa hori? Bueno, Oskar Alegriak bidali zizkidan postal sorta bat, berak egindako argazkiena, eta bat aukeratu nuen. Aukera zabala zan, eta bazen gauza asko aukeratzeko argazkien artean, eta nik aukeratu nuen bat, igual arkitekturarekin zer ikusi zuzena ez duena, zeria zuaitzak eta zeruak, baina agian bai hirigintzarekin. Eta, bueno, nik idatzitako gauza batzuek etorrizte zidan gogora, argazki hori ikustean, parkeak eta Gasteiz bera eta horrela atera zen gauza. Bai. Argazkilariek aipatu dute, Ricardo, Kazenabek, Alegriak edo Taperezek, Euskadiko Arkitektura Institutotik jasotako enkargu honek eman diela aukera hiriei beste begirada batetik erreparatzeko. Zuei postalen bidez ere idazteak eman dizue aukera hori? Hiriak berrikasi, berrikusi eta begirada berri hori lantzeko edo? Bueno, niri eman dit aukera gustatzen zaidan gai bat berriro ere ukitzeko, gustatzen zaidan gai bati buruz berriro ere idazteko. Gasteiz hiri bezala niri asko gustatzen zait, gai bezala, poesian, eta nire liburuetan asko agertzen da Gasteiz, gauza batzuk eta kaleak edo edifizioak edo zeruak edo urtaroak. Bestaldetik niri bereziki gustatzen zaizkit parkeak, esain beste mendia eta mendia eta gauza naturalak eta baina parkeak hiria nola hiriak hartzen duen natura parkeen bidez bere baitan, hori gai hori edo kontzeptu hori asko interesatzen zait, eta orduan aukeratu nuen argazkia ikusi nuen hori bazegoela lotura egin ahal nuela nik aspaldian edo ez gain aspaldian idatzitako beste gauzekin eta bueno, erraza iruditu zitzaidan gauza idaztea, postale idaztea. Nik, bueno, postalen elkartukea beti baten dut aditzera aurretikan ere egon direla beste postal batzuk, historiotxo bat sortuz, hau dela nik idatzi behar dizudan 3. postala, eta orduan, bueno, sortzen da iraganarekin
lotura bat, ez? Nik idaztako postalean jartzen dut, hau dela, idazten dizudan hirugarrena, eta, bueno, zer gertatu den aurreko biekin, eta. Ez dakite, Ricardo, behar bezala abitsatu dizugun, baina nahi genuen zure postala irakurtzea zekit testua zurekin duzun? Momentu datu, bai. Bueno, Ricardo Arregi da, aipatu ditugun postal horietako bat, sortu duena, lehen ere aipatu dugu, baina hiri bakoitzak argazkilari bat izan du, Oskar Alegria, okerrezpanaiz Josean Gasteizen izan dugu, Aitor Ortiz izan da Bilbon aritu dena, eta Jon Gazenabe Donostian, eta hiri bakoitzeko argazkiekin, bueno, bertako edo hiri horrekin lotura duten, zeten denak ez dira bertakoak, hainbat esan dugu, zientzialari, idazle, kazetari, arkitektura giroko jendea, eta utziko ditugune lanbide edo gauzak izan dira hortartean, eta eurek postal hoiei atzekalde hori sortu diete, edo argazki hori postal bihurtu dute. Ba, ez dakit, Ricardo, hortxe duzun dagoeneko testua zurekin? Bai, bueno, postalean argazkian ikusten dena da emagun norbait etzanda dagoela eta ikusten duela gorantz, begiratzen duela gorantz, eta ikusten ditu zuhaitzak zeruaren kontra. Negua edo dela esango nuke, zuhaitzek ez dute osto askorik, agian udaberri hasieran, eta zerua nahiko urdin dago. Orduan da, nolabait baten batek etzanda egongo balitz bezala gora begira, zerura begira. Lekua da Florida ondotik, edo Floridatik bertatik Armentiaran zateratzen da paseoaren hasiera, senda, deiturikoa, paseo dela senda, Gasteizen. Eta nik hause idatzen nuen atzean. Oso aspaldian esan nizun, iluna barra zela unerik ikusgarriena Gasteizera etortzeko, ni bizitatzeko, baina etzinen etorri. Hori baina askoz lehenago parkeak goraipatu izkizun. Parkeak eta irakurleak, zereka kosto, desirak horri. Baina etzinen etorri. Hirugarrenez saiatuko naiz, denen aurrean lotxarik gabe. Zeru parkeak berriro ere liburu grinak. Zatoz nirekin paseatzera. Kezkak albo batera utzirik, gora begira jarriko gara, zeru horretan irakurtzeko, zuhaitzek guri idatzitako amodio poema guztiak. Ricardo Arregi, eskertzen dizugu gurekin aritzeko tartetxo hartu izana, eta zorionak Iruiri izeneko erakusketa horren partizatagatik, benetan ederra egin duzuen lana, eta entzuleari ere gomendatu behar diogu, oraindik denbora badu, Donostian dagoen erakusketa hori gozatzeko. Eskerrik asko, Ricardo, gero arte. Bai, zuei. Asko gustatu zai Ricardo Arregik, ez? Nola jarri duen balioan parkeen lekua, ezta? Gaur egun gainea uste arkitekturan ere pandemia dela, klima aldaketa, hiri biofilikoen inguruan ere hitz egiten dela. Baina hori akaso aurrerago kontatuko diguzu, Josean. Leno esaten zenuen hiritarrak edo, beraiek parte hartzera bultzatze aldera, bertan euren postalak idatzi utzi dituztela, baina hortaz gain ere sare sozialen bitartez ere parte hartzen ari dira. Antipostalak traolaren atzean argazki pila daude orain ikusten ari garena. Eta ze parte hartze egon da, jendeak nola erantzun du honi, ze mezu iritsi zaizkizu, ze argazki mota? Erantzuna itzela izan da. Esate bateako ez genuen espero hainbesteko izango zanik. Alde batetik konbentura datorren jendea asko da pandemiakin, eta jende asko gure idazten ditu, baina gero sare sozialetan ere erantzuna flipante izan da. Asko daude gauza pila,
Eta denetatik ez nuke jakingo bizpairu hitzetan laburtzu, baina oso jende animatu ingo nuke sare sozialetan begiratzea edo gure webgunean, bai. Bai, Instagramean oraintxe, sareetatik jarraitzen gaituzten hoi, ikus dezakete. Eta bestela ere, era polit bada bakoitzari bere hiria zer denez erakusteko. Eta ez zein teknikoa sentitzeko arkitektura baizik eta gizatasunetik abiatuta. Bai, postalaren ezaugarriak oso erantzun pertsonala ematea behartzen zaitu. Badago alako momentu bat postala eta zuk. Eta berez oso erretxat dirudin gauza bat da, baina autore askokin gertatu izan zaigu, batek baino gehiago esaten zigula, bai, ekarri zazu postala eta segituan idatziko izutzeo zer. Eta behin postalak ikusita gero, argazkiak ikusita gero, gehienok esaten ziguten, denbora pixkat behar dut, ez? Bakizu azkenen ezin da asko idatzi, eta badauke hori pertsonal mezu bat emateko, bai, oso intimoa. Bultzatu egiten zaitu, bai. Eta horregaitik, joku bat bezala planteatu genuen, argazkilari bakoitzak 30 argazki egin zituen, eta gero autore hauek 10 aukeratu zituzten. Baina gainontzekoak, hor dabil, bai sareetan eta bai institutoan, eta joku horrek badirudi funtzionatzen dula, ez? Zatik azken finen danok daukegu zeo zer esateko. Eta, horren atzetik gabiltz, halako performance gigante bat egiteko asmo honekin, eta, zorionez ere, erakusketa bukatzen denean, halako liburu txiki bat ateratzeko asmoarekin. Erakusketa honek ere badu beste ezaugarri berezi bat. 3 hiri hirian barrena, ekimenaren bitartez, hiritarrak bizikletaz ezagutu dezakete hiri bakoitza euren inguruan beste ikuspuntu eta esperientzia berri bat eraikiz. Bai, hori ere oso ondo funtzionatzen ari da, eta asteburu ezberdinetan antolatu izan ditugu bai Donostian, Bilbo eta Gasteizen, harako paseoak, bizikletan paseoak, eta hiri horietako momentu eta toki ezberdinak azaltzen dira. Gainea, multzo hauetan, talde hauetan, bakoitzak ere bere iritzia emateko aukera du, eta erantzunare oso politxa izan da, bai. Hau, edozein adineko jendea jondeiten? Bai, esposizioari buruz, inguruan gauza asko montatu dira. Alde batetik paseo hauek, dan hori irikita, gero ere institutuan beste tailerrak ere montatu ditugu, adibidez umeekin, ikastolekin, familia guztiekin, eta, bakoitzak indute alako beraien ez bakarrik postalan idatzi, baizik eta bere etorkizuneko hiriaren irudiak ere marraztu, eta, materiala itzela da, berez, ez dakigu ondo zer egin, beste materialakin. Bakaso egin jendeari, eta hiri hori ez, eraiki, hori izango litzeke perfektua. Bai, egila da, irudiaren irudikapen horretan, irudikapen horretarako prozesuak, tamalez oso alako, ez dakit, oso antiguak bezala dira, ez da? Pentsatu zazue azkenen edozein plan municipal egiteko, beharrezkoak izaten direla adibidez 5 urte, baina gero gauzatzeko beste 21 urte, eta gero aldatzeko beste 20, eta ordean horrek egiten du alako inertzia terrible bat. Eta seguraski teknologiari esker, prozesu guzti hauek pixkat aberasteko aukera izan beharko genuke, bai. Gozat esan behar dugu, ari gara hemen sakon eta goxo eta gustora,
baina Twitchlariak aserre dauzkagu, gure entzule eta ikusle, badakizue, streaming bitartez jaurtitzen dugula saioa, bai Facebook, YouTube, Periscope, Twitch, ez dakit beste kanalen batean ere garen, eta idazten ari zaizkigu, eta hemen gaude, Jose Medinarekin hain konzentratuta, ez dizuegula kasurik egin, baina hemen gaude. Jon Lizek galdetu du, ze estatu kolpe gertatu da? Gero erantzungo diogu. Vale, ondo. Markok dio, ederra, Axuri Beltzak, ederra antipostala gaur ere postcruisinerako aukera ederra daukagu. Arkakusok dio kaixo. Nik uste postala bidali behar genituzkela bigarren kafera postalak. Bidali. Eta postal originalenetzat hili kafetera bat. Bida. Venga, gauzat esango dizuegu. Lehiak eta dena antolatu dute. Challenge accepted. Bai, bida. Ideia ona da. Oraintxe publikatuko dugu gure elbidea eta postalak bidaltzen azaitezkete. Eta hili kafetera bat zozketatuko dugu zuen artean. Gaur ignoratzen ari zaizkigu, ez, hemen gaudela, ez da barazerik, Goiuri ez dago agintean, ez da? Goiuri beti dago agintean, Jon Liz, ez zaite okerraritu. Jon Liz, Goiuri, kaso Jon Liz horrelagunen batean edo erantzungo lukete postalen bat, gaztelera zerraten den bezala, de puño y letra, Goiuri nateñiguna, ai ama. Bai, hori ere egingo dugu, etzazue baina zuek hasi bidaltzen. Hasi bidaltzen, gero jarriko dizugu hemen gure txatean elbidea, eta egin dezakezue. Baina tira, teknologia berrienetan ondo moldatzen gara, baina poesia zaharrenean ere, eta poetikan ere oso gustora aritzen gara, eta lehen Ricardo Arregirekin egon bagara, telefonaren bezalean dugu Iban Zaldua idazlea. Iban, arratsaldeon, ongitorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, ari gara hemen, hiru erakusketa honen inguruan goitik bera gauzak aztertzen, eta ari gara aurretik atzerare argazkitik testura maitena. Argazkia postal bihurtu duten hauekin izketan. Bai, ni badaukat galdera bat, dala pixkatola metafisikoa esango nuke baino, bota nahi dizut, Iban, prest. Arkitekturari hitza jarri dizkiozu, baina nolakoa da hitzen arkitektura? Wow. Sakona jarri naiz. Hitzen arkitektura. Bueno, saiatzea, nik uste dut, imaginatzen dut beste benetako arkitektura bezala, baina 6 urte egin behar gabe gradu bat ateratzeko. Eta, bai, nik uste hor arituz, ez? Bueno, nerek, igazteak, literatura igazteak daukana konparatuta beste arte batzuekin, eta arkitektura horren barruan sortu genezak edo asko zere merkeagoa dela, ez nahi, alde batetik hori, karrera ateratzea nola baita esateko, eta ero bestetik jartzea, ez, egia da, bueno, planoekin ibiltzen dira arkitektoak eta bar, baina azkenean, porlana, eta adreilua, eta harria, eta burdina, eta behar da, asko ze garistiagoa dena, eta guk paper bat edo testu prozesatzaile bat izaterekin nahikoa daukagu, eta bueno, nik uste dela aitzea eta irakurtzea. Hortik sortzen da arkitektura hori, azkenean. Ederra. Iban, lehen Ricardori irakurrera zidigu bere postala, ez dakizuk zure testua prest duzun hor? Bai, hemen daukatu, abisatu dezuelako, lehenago. Badaki norbaitek lan ondo egin duela, ez nik, baina badaki norbaitek ondo egin duela. Galdera horren inguruan egingo dizugu, beraz, irakurtzen baduzu lehenago lan arrastuko diguzu. Zaka irakurtzea, ez? Bai, mesedez. Bueno, honela dio. Agur, Ariane. Ondo angoian, hala espero dut. Hemen ikusten duzu igarpenak bete eta Gorbeiako glaziarra ia guztiz desegin da. Lauta da urpetuz. Baina kalkuluak zehatz egin dituzte oraingoan eta muinoa ondo abestuta geratu da birikadunentzat, morru eta guzti. Zure pozik bizi izango zinateke hemen. Ni beko auzoetan geratu naiz. Ura fresko dago, bizigarri. Adiskidek esaten didate ez tematzeko. Zuri ere askori bezala zakatzek nazka ematen dizutela. Baina nik badakit ez dela horrela. Etorriko zara egunen batean, ez da? Bisitan sikiera. Hemen itxarongo zaitut, kai ondoan. Musu, eta sinatuta Erik. Bi pertsonaia ageri dira zure testuan, bueno, pertsonaia edo pertsona ez dakigu, baina Ariane eta Erik dituzu bertan. Postala ez du Iban Zalduak sinatzen beraz, ala bai? Ez,
zerik sinatzen du, ipuin bada, eta hartzailea da Ariane Andresena, bizi dena Saizar Vitoria kalea 10ean Donostia berrian. Dagoena Nafarroan, 31.670 posta kodean. Iban, lehen galdetu digu Ricardori eta zuriri galdetu nahi dizugu. Hitzen arkitekturari buruz galdetu dizu Maitenak, baina ez dakit planuak nola eraiki dituzuen, nola egin dituzuen. Irudi batetik testua sortzeko, ze uste dutzuek idazleok trebeagoak zaretela hitzen bitartez, hiriak eta lekuak eta irudiak sortzeko, ez? Eta hemen egonda, akaso prozesu kreatibo hortan alako aldaketa bat edo gauzen norantza aldatzeko beharra? Bueno, esan ni ez naiz bereziki bisuala, idazteko orduan, ez? Hau da, edo iruditzen zait, niri behintzat, ez? Hau da, beti parte visual horrekin zalantza asko dauzkat eta arazo asko iruditzen zait, orduan, bueno, hau bai erronka bat zen niretzat, ez, alde horretatik, ez. Baina, bueno, aurkitu nuen zerbait esaten zidan historio bat burura ekartzen zidan postal bat eta gura aukeratu nuen eta bueno, entzun duzu, atera dena hori da, ez. Batera dena ederra da, eta ederra da denon artean josi duzuen hau, beraz, zuri Iban Zaldua, zuri ere. Eskerrik asko, bigarren kaferako tartetxo hartzeagatik, eta batez ere zorionak, 3 hiri izeneko erakusketa horren partizateagatik, eta inlan ederra egiteagatik denon artean egin duzu eta. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, izan ondo, aio. Agur. Josean, 2018an Euskadiko Arkitektura Institutua sortu zenean, eredu aitzindari bat sartu zen estatuan, adibidez, beste tradizio luzea duena beste herrialde batzuetan, ez? Frantzian, Belgikan edo Holandan. Zer suposatzen du instituto hau, etxe ondon edukitzea? Bai, ni uste zoriontzeko zer dela, zergaitik esate bateako arkitektura edo urbanismo mailan badauzkegu arkitektura eskolak edo arkitekto elkargoa, baino institutoaren ikuspuntua pixka bat popularragoa da, ezta? Eta ez da teknikoa izan da denontzako eskaini nahi den zer da. Orduan beste herrialde askotan ondo frogatutako esperientzia da, adibidez, seguraski famatuenetariko bat Rotterdamekoa izango litzateke, edo Oporton ere Casa de la Arquitectura, edo Kanadian baita badago beste zentru bat, eta beste hainbat. Orduan, hemen, etxean, hemen Donostian, hain gertu horrelako instituto bat, horrelako instituzio bat eukitzea, aukera politxa, zoriontzekoa eta erronka handia da bai. Eta topaketaren programa mardudetan bizitxu bat ere baduzu eta egian hor nabarmentzekoa Mugak arkitektura 2 urtekoaren 3. edizioa, 2021ko azarorako aurreikusia dagoena, ospatuko da? Bai, hortan naikea, programa guztiarekin, dakizuenez, bienala badu alako bi parte, alde batitik badago partaidetza alde hori, asoziazio eta erakunde ezberdinek proposatzen dituzten argitaralpen, esposizio edo konferentzi programa oso ambizioso bat, eta gero bestalde badauzke gure alako superstars programa bat, ez? Aurreko bienaletan Pritzker saridunak, hainbat Pritzker saridunak etorri dira, aurten ere asmo hori daukagu, eta baita azpimarratzekoa estatu mailan seguraski horrelako bienal kasi bakarra esango nuke badela, badaude beste bienal batzuk, baino horrelako ezaugarriekin seguraski bakarra.
Bueno, badakigu apirila arte egongo dela bisitagarri, 3 hiri, ezta? Bueno, jendeak bertaratu beharra dauka Elvira Zipitria bat, zenbakira Donostian. Ezta, eta, bueno, bisita gidatuak kontatu pixka. Segundu bat, jendea Donostiara izan ere ondo kokatuko da Elvira Zipitria kalea? Ez. Kale txikia da, ederra, eta Elvira Zipitria emakume handietan maitatua dugu saio honetan bereziki. Santa Maria Elizaren ondoan dago, hasieran komentatu dugun bezala, justu hor, tartean dagoen, ez? Bai, erakusketa esperientzia ederra da, arkitektonikoki ere, edo paseoari, ez? Jon Kazenabek referentzia egiten zion paseoari, kale hortatik barren hasten zaren momentutik, Elvira Zipitria kalea ikusten duzunetik, arkitektura erakusketaren gunera iristen zaren momentuan, erakusketak ikaragarrizko balioa du eta ederra da, eraikuntza bera ere, eraikuntza gordetzen dituen sekretuak, eta uste dut arkitektonikoki eta paisajistikoki zer ikustarazten duen ere, oso garrantzitsua dela, beraz, gure gonbitea. Eta orain bai, galdera, Joseani. Eta orain galdera, orain jendea kokatu zaigula, geografikoki. Bueno, bisita gidatuak eta bar jendeak, bueno, nola jarri daiteke kontaktuan, edo nola erreserba egin dezake, edo... Webgunean, informazioa dator, eta oso errez da, ara idatzita, oso errez bai edo zein bisitarako erreserba egin daiteke. Erreserba egin gabe ere bisita egin daiteke eta askotan ere gidatua izan daiteke. Gero beste gauzak gehiago eskaintzen dira, lehen komentatu dugun bezala paseoak, baino baita badago zinemaldi antzeko eskaintza bat, Beka eta Lemoan deitzen diran zinemagileak 8-9 hiriei buruzko dokumental batzuk aurkezten dira, oso maila handiko dokumentalak, aurreko Veneziako bienaleak sarituak, eta hortaz aparte, institutuak halako programa potolo bat du, beste larun bat askotan ere ekitaldi asko izaten dira, lehen esan dugun bezalak, tailerrak ez bakarrik 3 hirira lotuta, baizik eta beste gai ezberdinakin. Eta, bueno, nik gonbidatuko nuke bestaldean dauden guztiei webgunean begiratzea, etzatik programa oso handia da bai. Esan didate berriz ere oso tekniko jarri naizela, ez dakit esan dudanik, baina tira. Twitchelariak esan dute. Bai, ala diote. Beraiek beti arrazoia dute. Beti arrazoia dute. Erakusketa benetan interesgarria da eta poetikoa diote. Bueno, ala da, eta apirilaren 25 arte, aukera dukozue bertaratzeko. Eta, postalekin, bizikleta zuen niria ezagutu, esan bezala, Homo Urbanus baita proiektu horren atzean dauden mediometraje horiek ikusteko aukera ere badago, beraz, edozein gauza gustuko duzuela, ziur 3 hirin bertan aurkituko duzuela zuena. Gaur negua da Gasteizen. Zerua oskarbi da. Eta bai, negua da Gasteizen, baina eguzkia dago euskal hiriburu eta herri eta hiri guzti edo gehienetan. 15 gradu Gasteizen eta eguzkia, Donibane Garazin 18 gradu dituzte, Donostian ere eguzkitsu, 16-17 gradu, beraz gozatu bizitza, eta jarri zuen sakelekotan eguzkia zuekin duzuela, bigarren kafea, eta zoazte 3 hiri ikustera. Arratsaleko plana egin dizuegu. Behintzat Donostiar eta Donosti inguruko entzako, ez dira garaiak muga gehiegi zeharkatzeko. Josean Medina, mila esker. Mila esker zuei eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Negua da Gasteizen, zerua oskarbi da barna, emakume derrantza. Zatoz etxe barrura, nire ondora noa. Etxe barrura, zure ondora zatoz. Etxe barrura,
Juliet naiz, Polin eta Juliet bikotekoa, eta orain orkestuko dizuet borrokatu eta eman kantua. Beraz, kantu horrek aipatzen du emaztetasuna, ala nola belaunaldi transmititzen den emazte baldintza hau, nola sentitzen garen ere emazte gizartean, eta Madi Sarasuak beraz idatzi dizkigu hitzak. Iker Laurobak idatzi digu musika, eta gero aukera izan dugu Izaro kantariarekin abesteko kantu eder hori. Zituen gerlan gusia eta utza, auzolana etxaldea legezaren eriotza. Guk orpairatu zituen mesia eta bortxa, zaintzailea babeslia, langile goxoa irosa. Gure familia naizta, neoiz ez egin aitortza. Gure amatxi izan zen, eskua eta bihotza. Zuen gandik jaso ditut, horixe da maitasuna. Borrokatzeko indarra, taimaiteko gaitasuna. Keep calm and bigarren kafea. Horixe, keep calm and bigarren kafea. A ber, ze pasatzen da hemen? Ze martxa daukazuen tutxan? Baina, ikustagun, hemen diote, elbide serioa behar dugu otoi arren,
parte hartzeko. Diote, lehiaketa espada aurrera erpidetza kendu beharko dut. Ikustagun, bigarren kafean jende serioa gara. Esan balin badugu, eta esan dugu, nik esan de gainera, zozketa egingo dugula postalen artean, serioari gara. Igual zuk esan dezulako ez dute sinisten. Ja, ez dakit. Baina, tira, esan dugu. Hemen ez dagoela tramparik. Eta are gehiago, jende serioa, bai oso serioa. Eta Xuri Beltzak, bidali elbidea jarri dizuegula, ba. Eta esateko arazorik ez daukagu, Tolosako Rondilla kaleko 15. zenbakitik egiten dugu bigarren kafea mundu osorako. Eta Euskal Herri osorako ere bai. Eta... Ba, itenaren atzean ikusi daiteke Rondilla kalea. Hau da, Rondilla kalea. Beraz, hori argituta, bidali zuen postalak, guk gogo handiz irakurri eta ikusiko ditugu, eta denon artean eztabaidatuko dugu, zein den garailea, eta hili kafe makina eta hili produktuak helaraziko ditugu zuen etxera. Eta erantzungo dugu. Ez da egon horrekin, inongo zalantzarik, guk ez dugu hemen esaten zea. Egin dugu, bar dugula eta sinisten zaituztegu orain bai. Nik galdera badaukat, baino gerorako, Arkusorentzat. Zer da bip? Arkakusorentzat? Ui. Zer da bip? Twitchako zerbait izango da. Ez dakiz zer den, baino, azalduko diazu. Bai. Gaur saioaren... Zuri azalduko dizute, bai, ze txatean Maitenaren fanakara. Dani zuenak. Ui. Bagoaz historian atzera eta distantzian ere hurbilera. Empecé con 12 años, no había cumplido los 13 cuando me llevaron al frontón. Fuimos al frontón del Nuevo Mundo, que había un montón, allí casi todas iban a debutar allí, sobre todo las catalanas. Oso gazten nintzen, frontoira eraman nindutenean. Eta bialtzak inokan, badiru ba. Ni bezalaxe, ila gehienek. Horretik anguna ginen pelota, bestela ginen hango. Zatiluitza. Ni eskondu arte jokatu nituen 2 partidu. Baina 2 partidu 100. Atxalden eta gauen. Txatik gauen 4 partidu izaten zien. Atxalden 7. Sabadellen jokatuta burua iriki ziaten. Pelotazo batekin. Aurrian jokatzen nun eta iriki ziaten, baina batikan hemen nago. Osea que... Hori bai dala importantia. Lizentzia dakar, noiz hasien itzan eta noiz utzin nun. Hor jartzeu, lizentziat. Osea, hori bai kontu nun, hori beti gordia, sekretuan niri hori zan. Yo creo que había un poco de... como, no te diré envidia, pero como un poco de rabia o de envidia que las chicas hubieran triunfado. Amorru puntu bate emakumek hainbeste urtetan eta inbiliratzen zerbaitetan arrakasta izate horren atzean. Pasaden asteartean dantza eta generoaren inguruan aritu ginen saioan eta Euskal Herriko emakume raketistei aipamen txiki bat egin zitzaien. Horregatik hasi gara raketistak lehen eta orain dokumentalaren trailerrarekin. Gaurkoan ari horretatik tira egin nahi izan dut eta Euskal Herriko emakume raketistak ekarri nahi izan ditut hona. Diotenez, frontoian jokatzen zuten emakume hauek mundu mailako lehen kirolari profesionalak izan ziren. Elitearen parte izatera iritsi ziren. Baina kirol modalitatea frankismoaren eraginez desagertu zenean, arekin eraman zituen emakume garrantzitsu eta ezagun hauen izenak ez ezagun bihurtzeraino. Garai hartan, 1917 urtean, apustuak egin nahi zituztenek frontoira jo behar zuten, eta horregatik egin zeneen ezaguna pilota. Frontoiek zuten indarra dela eta Ildefonso Anabitarte enpresari donostiarrari emakumeen raketa modalitatea martxan jartzea bururatu zitzaion. Euskal Herri osotik raketista onenak bilatzen aritu zen eta hainbat partida antolatu zituen, eta arrakasta zutela hartuta Madrid eta Bartzelonara eraman zuen modalitate berri hau. Espainia mailan raketista asko hasi ziren jokatzen. Horren adibide nagusietako bat da Madrilen raketisten 5 frontoi zeudela, Bartzelonan beste 8 eta frontoi bakoitzean 30 eta 40 raketisten artean zeudela kontratatuta.
Beranduago itsasoaz bestaldera joan ziren emakume asko eta Brasilen, Kuban, Argentinan eta Mexikon jokatzen hasi ziren. 1921ean Ana bitarteek Habanako beste enpresari batekin fronton Habana Madrid sortu zuen. Egurrezko raketa sendoekin eta teniseko pelotakin hasi baziren ere, berehala hartu zituzten larrozko pilotak. Belaunetarainoko gona zuria, polo zuria eta gerriko gorria ziren janzkera. Frontoi txikietan abiadura ikaragarrian jokatzen zuten bat ere babesi gabe, eta frontoiak betetzen zituzten. Lehen raketista ezagunak egiten hasi zirenean, hainbat eskola ireki zituzten Euskal Herrian, eta bertan aritzen ziren 12 eta 13 urtetatik neska gazte asko. Horrela, belaunaldi berriak sortzen joan ziren. Aipatzen dutenez, Hollywoodeko aktoreek bezalako ospea zuten, hainbesteko zen raketistek sortutako ikusmina, kaletik ere ezin zutela bakarrik ibili. Raketista profesionalen artean ezagunenak Irura, Txikita de Anoeta, Txikita de Aizarna eta Agustina Otaola izan ziren. Azken hori Orere eta Errenteriako raketista izan zen. Bere 4 izenen bidea jarraituz 15 urterekin jokatzen hasi zena. Bitxekeria bezala, hain ona izan zen lehiaketak parekatzeko sakea besteak baino atzeragotik egitea behartzen zutela. Isiltutako emakume hauen historia kontatzeko, batez ere Agustina Otaolarena kontatzeko barkatu, beste modu bat topatu zuen erintza dantza taldeak. 2018an Gu Agustina proiektua aurkeztu zuten. Dantzarien eta Maialen Artzaiusek abestutako bertsoen bidez kontatzen dute Agustinak egindako bidea. Habanera banakoa eta 8 doinuak aprobetxatuta, dantza bakoitzaren bidez Agustinaren bizitzaren zati bat kontatzen dute. Izebei jarraika nola iritsi zen raketan jokatzera, Madrilen eta Bartzelona nola aritu zen, eta baita Habanan ere. Raketista ziren bere 4 izeba, aspaldi joanak ziren Madrilera, bidean lagundu zioten gainera, haiek bezain gora iristeko bera. Naizta klaseetan estutu arnasa, oraindik burutik ez zitzaion pasa, noraino helduko zen ume jolasa, oraindik burutik ez zitzaion pasa, noraino helduko zen ume jolasa. Raketisten arropak ondo aztertu ondoren, raketa eta pelotaekin eskuan, haiek bezala jazten dira ikuskizunetarako. 2019a frontoi eman zuen dantza taldeak ikuskizunak ematen, eta raketistek bezala frontoiak jendez lepo betetzen. Lehen kirolari profesionalen bizitza zabaltzeko sortutako ikuskizun honek lan handia egin du. Baina aipatu beharrekoa da, Jon Juanes eta Ainhoa Palomok egin duten linkerketa lana. Juanesen ama azken raketistetako bat izan zen, eta haren bizitzaren inguruan gehiago jakin nahi zuenez lanean jarri zen semea. Biei eskerrak ematea besterik ez zaigu gelditzen, emakume hauen bizitzak berriz argia ikusteko albitzetik. Emakumea eta kirolari izan, begiratu bestela zer moduz dabiltzan, frontoietan sartuta pilotari gixan, frontoietan sartuta pilotari gixan.
Eskerrik asko, June Romatet, murgildu gara eta ekarri dugu gurera, entzulek esan digute, Arkakuxok esan du, June crack, ze interesgarria, zinez interesgarria, eta gai interesgarri gehiagoren bilagoaz, bigarren kafean gaur kafeina dobla daukaguta. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Azken egunetan, nahiko jartzun izan du. Netflixek bere edukiak euskaraz ere eskaini ditzan eskatzeko sortu den egitasmoak barkatu. Otsailaren 16an, Netflix euskaraz egitasmoa change.orgen sortu zen sinadurak biltzeko eskaera da. Change.org, ez dakienaren barkatu, zerbait aldatzeko, izan lege bat, izan egoera bat, zerbaiten aurka egiteko edo, sortu zen plataforma bat da, eta erabaki horiek hartu eta aldaketak egiteko erantzukizuna dutenekin, modu tinkoagoan lan egin ahal izateko balio du plataforma honek. Bide hau baliatu dute Netflix euskaraz, egitasmoko antolatzaileek, plataforma honi euskal kontsumitzaileek edukiak euskaraz ikusteko aukera izan dezaten eskatzeko. 5.500 sinadura baino gehiago bildu dituzte dagoeneko, eta beraien arrazoia 2014 urtean Netflix Ipar Euskal Herrira iritsi zela, eta 2015ean Hego Euskal Herrira, hizkuntza askotako edo askotara itzulitako ikusentzunezko edukiak eskaini izan ditu plataformak geroztik, eta betidanik, baina euskera ez dela izan hauetako bat. Hain zuzen, bi film euskaldun ikusi daitezke Netflixen, Errementari eta Handia entzuten ari garena. Netflixez gain badaude ikusentzunezko plataforma ezagunak eta hauetan ere euskarazko edukien eskaintza murritza da. Amazon Prime Videon film bakarra dago euskarazko audioarekin, Dragoi Bola Super Broly. HBO eta Apple TV Plusen ez dago euskaraz ikus daitekeen ezer. Filminen aldiz badago euskal katalogo zabalagoa, besteak beste Bypass, Txarri Boda, Dantza, Nur eta Erensugaren Tenplua, edo Olentzero eta Amilaren Sekretua. Plataforma asko daude, baina euskal eskaintzan hitzik ez. Hala ere, euskaldunen 47% erabiltzen ditu horrelako plataformak. Zortzireun mila gara euskal hiztunak, eta Netflixen bezero potentzialak gaur egun edozein izan gaitezke, beraz, zortzireun bezero potentzial baztertzen ari da Netflix euskarazko edukiak ez eskainiz. Hau eta plataformak beste kasuetan eduki duen erantzuna kontuan hartuta, euskal hiztunoi hizkuntza eskubideak defendatzeko jarri du martxan eskaera hau. Hala ere Netflixek beste hizkuntza minorizatuekin egin duen moduan, eskaria nabaria baldin bada, eskakizunari erantzuteko eta eduki euskaratuak katalogoan sartzeko prest dagoela onartu du. Badago kontuan hartzeko beste kontu bat, pilpilean dagoena azken aldian, eta hau euskal itzultzaileen edo bikoizleen greba da. Euskal Herrian bi elkarte daude, Bieuse elkartea eta EHBE elkartea. Bieuseko langileak 2018tik daude greban, eta lan falta eta lan baldintza txarrak salatzen ari dira. EHBkoek aldiz urtarrilaren 12an hasi zuten greba eta ETB-rako lan guztiei uko eginez dabiltza. Eta grebarekin jarraitzen badute ezin izango dugu horrelako
telesaiez gozatu. Neuk ere pozarren txikituko nituen, baina mundura oso urrun dago eta eneukan haraino joateko gogorik. Freezer hori egundoko deabrua da, hori bai. Eta zenolako arroputza, urrengo ikusten dudanean, ura ere suntxitu egin behar. Hau, dragoi bolakren bikoizketaren zatitxo bat izan da. Eta gaiarekin jarraituz, Katalunian plataforma per la linguak 25.000 sinadura bildu zituen Netflixi egindako eskaera batean, hain zuzen Katalunian ere, behaien hizkuntzan edukiak ikusi nahi zituztela eskatu eta aldarrikatu zuten. Orain, Espainiako ikusentzunezko legea tramitatzen ari da. Lege hau aurreproiektu bat da eta aurkeztu egin dute, eta alegazioak egiteko epea zabaldu da. Lege hau ikusentzunezko edukiak arautzeko sortu da. Izan ere, azken urteetako eduki eta plataformen areagotzea dela eta kultur eta hizkuntza aniztasuna bermatzeko eta balore zein kultura ezagutzak helarazteko tresna ontzat dituelako legeak. Kataluniako ikusentzunezko kontseiluak aurkeztu ditu dagoeneko bere alegazioak. Ea ondo azaltzen dugun, ze ez da erraza lege eta arau kontuetan murgiltzea. Lege honetan aurreproiektuan esaten dena da, ikusentzunezko plataforma digitalek beraien katalogoaren 30% Europan egindako lanei eskaini beharko dietela. Eta 100 horretatik erdia, hau da 50%, estatu bakoitzeko hizkuntza ofizialari edo autonomia erkidegoetako hizkuntza ofizialetako bati eskaini behar diotela. Kataluniako ikusentzunezko kontseiluak alegatu duena izan da, horrezela desberdintzen ze tarte ematen zaion hizkuntza bakoitzari, eta hizkuntza minorizatuak ez dituela babesten. Hortaz, beraiek eskatzen dutena da, katalana, euskera eta galiziera hizkuntza koofiziala den eremuetan edukien erdiak hizkuntza horietan egitea. Netflix bezalako kanalak etengabeko kontsumo bultzatzaileak dira, baina kultura eskaparate oso handiak ere badira. Egun sareetan interneten ez dagoena ez da existitzen, eta horrek dakar heriotza digitala. Ez badago edukirik, kontsumitzailerik, hizkuntza bati heriotza digitala datorkio. Natibo digitalak ezingo dira euskaraz ezi, ez badago euskarazko edukirik ingurune digitalean. Eta instituzioek zer diote honen inguruan, azkeneko berriek diote EAJ-ko legebiltzarkide den Mikel Arruabarrenak esan zuen Jaurlaritzak saiakerak egin dituela Disneyrekin egoteko. Disney beste plataforma bat da, baina beste aldean ez dagoela interesa handirik. Ordea, Rebeka Ubera EH Bilduko legebiltzarkideak ez du interesik ikusten gobernuan eta bere ustez katalanekin alderatuta atzean geratzen ari garela. PSek eta Elkarrekin Podemosek lehenetsi zuten EITB-en ekoizpen propioak sustatu behar direla. Hausnarketa interesgarria da hori. Animatzen zarete zuen iritzia ematera? Bi gai dauzkagu hemen. Alde batetik Netflixek edo Netflix bezalako plataformek. Netflix aipatzen dugu change.org-ko proposamen hontan Netflix aipatzen dute delako, baina balio digu HBO, Amazon Prime, Disney Gay eta guztia bataz hitz egiteko. Horietan bertan dauden edukia euskeratu behar da edo euskerazko ekoizpen propioak sustatu behar dira. Aukeratu behar da bata edo bestea edo biak egin daitezke. Nun jarri behar dugu fokua eta nora bideratu gure indarrak? Hombre, nire ustez bi gauzak egin beharko genituzke eta batera gainera gauza batek duelako besteak entzen, ez? Besteak beste. Edukien kalitatea egia da urte askotan, ez? Zalantzan jarri den zerbait dela, mahai gainean dago, nik uste dut hor euskeraz ez kontsumitze joera hori etorri daitekela, ez da? Edukien kalitatea edo, bueno, agian ez delako hausnarketa zentzudun bat egin nire ustetan, hau nire ustea da, galdetu didazuelako. Eta edukiak, akaso, aspaldiko pentsakera horretatik, ez? Sortzen direlako. Zerbait berria aurkezten denean, ni jakin badakit, askotan bidean gelditzen direla. Ez? Berritzaileak batez ere direnean, eta apurtzen dutenean orain arte euskalduntzat edo euskal, ez? Kulturatzat ulertzen dugun hori. Beti ere ez dituztelako, ez? Beraiek uste dituzten zenbait mugarri izaten kontutan.
Beraz, hor badago zer pentsatua eta badago zer askatua, esango nuke. Ez? Kreatibitate aldetik, euskaldunok anitzak garelako, euskal herritarrak anitzak garelako, eta behar ditugu edukiak hori ere azaltzen dutenak gutik sortuta batzuk, eta beste batzuk aldiz, zergatik ez, bikoizketaren bidez guregana eraman ditzagun. Bai, gaia ez da simplea, ez da erresa. Guk ez dugu esan, gai simpleekin etorri garenik, Nei honek zalantzak sortzen dizkit. Uste dut bi gauza badaudela euskarazko edukien konsumoaren egoerari erreparatzen diogunean, bi multzo edo bi mundu aztertzeko, ez? Batetik zein den eskaintza. Eta uste dut agerikoa dela, eta inoiz aipatuko honen saio hontan, eta bestela da guk euren bizitzetan, ez? Euskal Telebistaren apostu ekonomikoa ETB bin dago, bigarren katean dago, produkzioetarako, saioetarako, informatiboen iraupena ikusi besterik ez dago, ez? Eta hor badago noski, anai txikiaren izakera, erderazko katearen esparrin lanak egiten dituen katearen sentsazioa, eta bertako langile askok aipatuko dute noski, aipatzen dute, edo aitortu diaten niri behintzat. Sentsazio hori badago barrutik, eta uste dut ez dela nahikoa zaintzen, eta eduki sorreran inbertsio handiagoa behar lukela, eta hor badago ondarrauak bezalako oasia, altsasu bezalako oasia, etorriko dira gehiago, egon dira euskal produkzioak, fikzio aspaldi baztertu zen, hori alde batetik, eta uste dut inork ezin duela justifikatu, eta iruditzen zaitu Euskal Telebistak eta Eusko Jaurlaritzak egin barko luketela bestelako politikarik. Baina bestaldean ere uste dut autokritika egin behar dugula, Euskal Hiztunok. 800.000 gara, zenbatek ikusi dugu ondarrauak, zenbatek ikusi dugu azken uranditan, zenbatek ikusi dugu altsasu, zenbatek ikusi dugu bertsolari, amama, loreak, edo hain esanguratsuak ez diren bestelako fikzio eta dokumental pila euskeraz gauzatu direnak, ez? Hor sortzen dit zalantza. Netflixek etorri bar balin badu Euskal Telebistak eskaintzen ez duen kalitatezko eduki sorta bat eskaintzera, itzulita, bikoizuta, edo azpitituratuta behar badu izan, badatorrela, baina uste dut guk geuk ere gure konsumo mailatik eta gure produktuak sortzeko gaitasunetik horri erantzuna mamarko geniokela lehenik, eta ondoren bestelako ez. Baina hor, beti pasatzen da hori, ez? Horre, iruditzen zait parte handi batean ere zurekin bat egiten dut, Baina badago hor ere zerbait, eta da, gu kontsumitzen dugu askotan erakargarri egiten zaigun hori. Eta egun ja ez zaigu hainbeste axola, beste hizkuntza batean izaten bada, eta bikoiztu gabe egoten bada ere. Horrek ez naiz hori defendatzen ari ados. Ez dut bikoizlarien lana, baztertu nahiz eta gutxi ere kontrakoa. Bikoiztaien lana, lehen bikoiz, desbeinak erabilitu, bikoiztaileak dira. Bikoiztaileak? Ara? Bikoiztaileak. Ez? Euskal Herriko bikoizleen elkartea da, EHBE. Adibidez? Bikoizlariak. Bikoiztaile euskaldunen elkartea. Bueno, hor, hemen ebai. Horregatik daude bi elkarte. Hortan ere ez dira dos jarri ba? Bueno, guk aurruzun arketa... Akaso biak dira onartuak. Baina bikoizlariak ezen kasutan. Ez. Bikoizlaria ez. Ados. Bueno, zein... Gero aserretu egiten direlako badakit. Bai, eta arrazoiakin gainera. Kontua da, ez? Erakargarritasun hori ere, kontutan izan beharreko zerbait dela. Aitu izan dugu askotan eta telebista publikotik gainera esanez, ez? Pelota audientzian dago eta bereiek dira errudunak, ez? Ez direlako eduki gehiago egiten. Nik ez dakit oso ondo hori dan berezko ordena. Ez duguna espero behar da, hain 800.000 izanik, Euskal Hiztun izanik, agian gure audientziak ez dira ekiparatu behar beste hizkuntzen audimetroek ez ematen duten emaitzekin batera. Beraz, horre badago politika histori bat, ez nola neurtzen dugun errakasta ere, zer esana baduena nire ustez. Bai, esan dezunaren arira, beste batzuekin ezin garela konparatu, hain zuzen, aipatu dugu Katalunian egindako ekimenian 25.000 sinadura lortu zituztela. Zakit taldeak berak onartzen zuen, edo, irakurtzen ari ginela sareetan ze jartzen zuten, eta esaten zuten, Euskaldunon hiztun kopurua ez dela berdina. Hortaz, ezin garela konparatu,
baina horrek ere ez duela mugatu behar gure gogoa edo gure nahiak betetzeko egiten diren horrelako ekimenak eta Iñigok esan duenaren arira eta gero jaixilduko naiz. Esan duzu, askotan, igual ez dugu baloratzen daukaguna eta ez dugula kontsumitzen euskaraz dagoen eduki guztia. Horren inguruan ere sareetan, zabaldu da horrelako eztabaida antzeko bat, hain zuzen, zuk esan dezuna, Netflix etorri behar bada, gugana, benetako ezakit eduki edo ekoizpen onak edo euskaraz itzuli edo inkluso ekoiztera nahiko larria izango litzake. Guk geuk ez badugu egiten eta ez badugu dagoena kontsumitzen, zein gara gu, inorri esateko euskeraz egin ditala eduki guztiak. Ados horrekin eta esan June barkatu. Ez, justo, ni hori esatean, Juan, nik askotan ukideten eztabaida bat izan da, leno Maitenak ere aipatu kalitatearen inguruan eukidete eztabaida asko, eta izan da, eskemen sortzen dienak ez dira kalitatezko gauzak. Eta ez dakit ze punturainoko audientzia aukizu, baina adidez, iesaldia bezalako 5 kapituloko serie bat, nire inguruan behintzat oso entzuna izan zen zerbait izan zen. Nire inguruan asko ikusi zen eta kriston pila hitz egin zen hortaz. Oain, baserria bezalako programa bat saiatu dira, behintzat, konkisen arira antzeko euskal kulturarekin antzeko zerbait egiten, eta nire inguruan ere nahiko entzuna da izaten. Eta ez dakitze punturaino, den, pasotismo punto bat, gaztelaniaz daudenak kalidade hobea daukate entzun dugu betidanik eta kaso egiten dugu, baina nik uste sortzen dena nahiko kalidade honekoa dela eta ez dugula horrela tratatu behar daukaguna. Nik uste hemen ardatz ezberdinak irikitzen direla. Bat, lehengoan ez dakit zetu islarirekin izan genuen, kontsumismoari buruzko, seriak nola konsumitzen ditugun, ansiedadea, zenbat eduki behar ditugun gure bizitzak asetzeko eta entretenimendu horri behar duen gasolina edo erregai emateko. Gero ari gara, batetik defendatzen bikoiztaileak, bestetik defendatzen ekoizpena bera. Ez dakit eztabaida hor kokatu behar den, edo euskararen normaltasunean, eta oso modu berekoilean euskararen soziolinguistikatik eta normaltasunaren lanetik erreparatuko bagenio, datozela bikoiztuta Netflixeko edukiak horrek euskeraz biziaraziko badu konsumitzaile ero hori. Bestetik, noski, ez daukate azalpenik eman behar, nire ikusentzunezko mundu horren kide ba naiz, eta somatzen dut ekoizpen horiek gauzatzeko behar hori. Eta bestetik, naiz zuzenean, baino lagun asko ditut bikoizketaren munduan, eta ulertzen dut euren aldarrikapena bera ere. Uste dut, zalantzarik gabe, ekoizpenak Euskal Herrian gauzatzea eta kanpoko edukiak bikoizteak, biek egiten diotela mesede euskararen normalizazioari. Beraz, euro bat gora edo bera noruntz bideratzen hasten bagara ez da txarra izango. Uste dut hor dagoela koska. Dena ere, nahiko egoera prekarioan dagoela, bikoizketaren mundua kasu bereziki. Eta bestetik ere badago zerbait, eta, ni aktore bezala esan dezaket, askotan etzaile ematen, ez seriei, ez fikzioari, denbora nahiko, ohitura gisa, ez, txertatzeko gizartean. Askotan izaten da, 5 kapitulo, 10 kapitulo, eta hor, engantxatu ez bazara, aio. Eta pentsatu behar dugu, agian, ohitura faltangatik, edo, bestera batea konsumitzen dugulako, edo zen kasu dela, zentzu horretan ere, pixkat pentsamendu malguago bat eduki beharko genukela, hau da, denbora eman bartzaile produktuei, eta diru gehiago jarri behar da horretan. Ze azkenean ematen du ez, baino nun interesa hor jartzen da dirua. Eta dirua falta danean esan nahi du hainbesteko interesik ez dagoela. Beraz, beste gauza batzutako denerako ezin dela iritsi nahi dezuena. Baina hemen gauza serio batetaz ari gara eta kulturaz ari gara eta euskeraz eginiko kulturaz ari gara. Beraz, diru gehiago jarri beharko litzatekeela iruditzen zait, parte batean, edo bintze benetazko saiakera bat egitea, eta gure telebista publikoaren baita
bueno, sistema hori ez bakarrik zalantzan jarri, baizik eta, bueno, pentsatu ze telebista nahi dugun denon artean. Hori mai gainean jarri beharko genuke. Bai, eta ados nago, baina zenbat saiakera egin dira dagoeneko. Eta zergatik ez da gertatzen? Agian ez dugulako sinisten ez da. Iruditzen zait, eta hau agian beste gauza batzutan pasatzen zaigu gizartean. Ez gara konstiente ze boteretsu izan gaitezken batzen bagera. Akaso hori izan daiteke, eta beti ere kexan gelditzen gara, eta hau autokritika bezala baita esaten dut. Kexan murgiltzen gara, eta bai besteak, politikariak ez dakiz, eta askotan esatezu ez, Bai, baina ados nago, eta hori bultzagarko genuke, baina sortu izan dira. Eztabaida mailak, hobekuntza proiektuak, dekalogoak, diagnosi lanak, denetarik eginda, eta ez da hainbeste egin zela oso lan sendoa. Bertan, ETB Euskal Telebistako aurkezle izan dako jendea, soziolinguistikan asko dakin jendea, antropologian asko dakin jendea, gure konsumo eredu ondo ezagutzen zuen jendea, lan sendoa egin zen, baina egia hainbeste estudio egin beharrean, hainbeste ikerketa, hainbeste gauza mamitsu, hainbeste hausnarketa egin beharrean, akzio gehiago ez da egin behar. Hau da, esate, bueno, arriskatu gaitezen, horrek funtzionatzen du, bai, ez, baino denbora bate, bai, eman, benetan ikusteko hori txertagarria den egungo gizartean edo ez, eta hor, ez, eta sortzen den elkarrizketa horretan, bai kontsumitzaileak eta bai, bueno, produktoren edo telebisten edo komunikabidean artean, ikusi benetan zer nahi den, ez, eta pixkanaka hori osatzen edo betetzen jun. Akzio gehiago behar dugula esango nukenik. Ados nago, baina pixkat gehiat berbideratzearen, beste giro batera eramatearen, militantzia puntu bat eretzegu falta? Alegia, zenbat dago nahiranen oraintxe Euskal Telebistako plataforman ikusgai, gainontziko plataformek ere, eta edabidek badituzte, berriak baditu, naizek baditu, dokumentalak eta ikusentzunezko lanak, baina askotan jotzen dugu erresago Netflixen azken joerara, eta hor ere guk ere autokritika egin barko dugu, ze astelero hitz egiten dugu, puri-purian diren telesaietaz, baina kaso hasi beharko dugu ere, ez dakit, Euskal Produkzioari begira, Euskal Produkzioaren ikusgai dauden, doainik diren, askotan produktoraren webgunean bertan dauden, edota edabide Euskaldunen atarietan dauden gauzaiek, ikusten, ez? Uste dut, guk geoprofesionalki eta nik neu behintzat gizabanako bezala, badudala autokritikatik puntu bat, militantzia hori non dago ikusiko dut ondarrauak badagoelako milaka eta milaka euskal iztun ondarrauak bezalako artelan bat ikusi ez duena ikusi beharrean Netflixeko edo HBO-ko edo ez da egin nungo azkenekoa, ez? Bai. Nik ere komentatzeko gaina badagoela ere, bueno, Euskalen Codings bezalako plataforma bat, nun dauden pelikulak, seriak, hor gauza asko daude bikoiztuta euskeraratuta eta doainik deskargatzeko pelikula plataforma bada eta bueno, nik erabiltzen duten zerbait da eta egia da nire inguruan behintzat askotan hitz egiten denean euskeraz zerbait ikustea diela txikitako marrazki bizidunak. Ez da oraingo produkzio berrien bila juten jendea, Netflixen dagona eta momentuan modan dagon seria ikusiko dut, baina euskeraz zerbait ikusi hor baldin badet, izango da bikoiztuta dauden One Pieceen kapituloak edo lehen jarri den bezala Dragoi Bolaren kapituloak, baina ez da lantzen eta nik uste bai dela militantzia aldetikan militantzia falta bat. Modan dagona ikusten dut eta ez diot emango aukera euskal ikusentzunezkoei. Azkenean, errealitate horrek ere, komentatu dugu ez, gaur egungo tendentzia joera da Netflixeko azkeneko telesaia, azkeneko filma ikustea. Agian, eta ez dut defenditzen, baina agian hori baldin bada gure errealitatea eta militantzia bat berpiztearen aldeko apustua egitea, agian pixka bat zaila edo ez dakit denbora gehiago emango diguna, ez? Netflixeko telesaiak edo filmak euskaratzea ere izan daiteke bide bat
jendea ohitutzeko euskaraz ikustea, ezagiteko izpen handiak edo internazionalak dienak. Nik esaten dut, beste aldea pixka bat ere berriro eztabaidara ekarrita, Zakit, izan daiteke, lehen aipatu dugun bezala, natibo digitalak geanak, baditugu ohitura batzuk, natibo digitalak ez dienak, ez dauzkatenak. Orduan, zergatik ez egin ere hor aurrera pauso bat euskarakin eta ekoizpen batzuk euskaratuz jende gazteagoak edo ohitura horiek ditunak ere engantzatzeko nolabait euskarara eta gero lanketa hori bermatu. Osnarketa honekin itxiko dugu gaia, baina badago asko kontatzeko eta pentsa, aipatu digute entzuleek esaterako faltan botatzen direla sareetarako sortutako edo sareetarako begirako ekoizpen eta edukiak. Aipatu dugu adibidez Pikuak webseria, hor ere apostu ekonomiko faltak utzi du Pikuak stand-by, akaso iritsiko da. Edo nola ere, aurrera egin behar dugu eta aurrera egiteko badugu azken, ordukoak edo azken berriek utzi diguten hausnarketatxoa. Barrutik iskantzen gaitun bidea errezen gaua errezerua. Azken orduko albistea. Unibertsitateko ikaslek doainek izango dituzte hilekorako produktu higienikoak Ipar Euskal Herrian. Unibertsitatean ikasten duten Ipar Euskal Herriko ikasleek doainek izango dituzte. Hala iragarri du Frederic Vidal, Frantziako goi irakaskuntza eta berrikuntza ministroak Poitiers-ega egin duen bisita batean. Honek tasa arroxari erantzuten dio eta ez badakizue azkar azaltzen saiatuko gara. Imagina dezazue, hau da egoera. Asteburua da. Erosketak eta mandatuak egiteko ordua. Baina oraingoan zereginak banatu beharrean elkarrekin joango dira mutil bat eta neska bat. Esperimentua erreala da eta ondo ateraz gero oso umore txarrez jarriko ditu. Batez ere neska. Libreta eskuan tasa arroxa egiazkoa den egiaztatu nahi dute. Hau da. Ea egia den produktu eta zerbitzu askok gehiago balio dutela emakumeentzat direnean gizonezkoentzat baino. Egingo duten egiaztapenak ez du balio akademikorik ez ofizialik izango, baina larun batean hozkailua betetzeko jaikitzeak ematen duen nagikeria bezain egiazkoa eta egunerokoa da. Ibilbidea auzoko supermerkatuan hasten da. Lehen geltokia, drogeria atala. Ez da erraza konparagarriak diren produktuak aurkitzea, beraz adibiderik paradigmatikoen eradoaz. Bizarra moztekoa. Kutxillak. Bai. Parkatu behietu diazu, pentsatzen etzeniala ulertu. Bai. Momentu batean pentsatu esan bartzenela igual bizarra moztu barrula baino. Bida, momentu hau probestu jateko inigo moztu bizarra. Hemen kutxilla zinda moztu. Bale. Horrek sarraski sortzen du. Bueno, gure neska eta gure motila badoaz korridoretan zehar eta xinpleenak bilatzen dituzte. Itxuraz, koloraren arabera bakarrik bereizten direnak. Gizonezkoenak, urtinak. 750 euroko prezioa du 15 unitateko paketeak. Arroxan 5-bostera saltzen dira. 3,49 eurotan. Hau da, emakumezkoenak 70 sentimotara ateratzen dira eta gizonezkoenak 59 sentimotara. Aldea beste produktu batzuetan ere errepikatzen da. Hala nola kremetan eta xampuetan. Baina tarte bat behar dute konparatzeko korridore desberdinetan daudelako. Mutilak dio, merkeagoak izango dira gizonentzako askoz gehiago egiten direlako. Beraz, produkzioaren dirua dela eta merkeago aterako dira. Eta orduan neskak, orduan zergatik dira garestiagoak zimurren kontrako emakume kremak? Pentsatzen geratzen da, desodoranteen apala aztertzen duen bitartean. Estresaren aurkako 200 mililitroko espraiak 2,89 euroko balio du berarentzat. Eta 3,6 euro neskarentzat. Eta aldea, rolon gama osoan errepikatzen da. 1,87 gizonentzat, 1,80 Jesus, hainbeste zenbaki ni letratakoa naiz da. Segi, ondaiztea. Zeratik jarri dut erronka unere buruei. 1,85 gizonezkoak, 1,87 eta poia arroxa duenak, ez da? Zu baino gehiago estresatzen ote naiz ni, dio neskak sorgor.
eta apuntatu prezioak. Eta horrela bizi gara, prezioak apuntatzen, betaurreko moreak jarri ditugunetik, eta oraindik jarriz baduzue garaia. Eta horri gehitzen badiogu arrakala ekonomikoa, pentsa zenbat gastu ditugun, zenbat gutxiago, hemen estatu espainolean 5.700 piko gutxiago irabazten ditugu urtean, zehar, beraz, atera kontuak. Atera kontuak eta bai, apuntatu prezioak eta apuntatu gaizki dagoen guztia, ze guk ere behar dugu gure aitortza. Eta emakume izatea ez da merkeagoa, ez da errexagoa, eta ez da lan makala. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Desagertuta besteak, tazu berriz. Ezpi bat ikusi nizun, iribarrean gorderik zan argitxunean itxu. Zure suak ez dukerik hau etzalgutan ipiztu, baina ez antzu suterik soik saiztuko banu, hain baldar sentitzerik. Eta agurtzeko ordua ere iristen ari zaigu, entzuleek bizarra mozteko aginduak ematen dizkidaten bitartean, horri aldeko bozkak iristen diren bitartean. Tira, ze ona goiuk ekarri eguna, eta egindako, ez da egit, ni edo sarkasmo puntua da zuen, eta trebetasun handi ere bai. Eta ze ona Ipar Euskal Herriko lege berri hau. Hori da. Ea, bamuga, osten dugu inoiz. Baipatu dugu zarreran, Olatz Salvadorek hilabetetxo egin duela. Olatzek ez? Bueno, ez dure esaldia bukatu, hilabetetxo egin duela. Olatzen umetxoak. Olatzen umetxoak hilabete egin duela. Hau, alek. Eta gurean izan zen, eta gurean izango da bihar, neritz friak. Arkere badu umetxoa, baina jaio berria. Berria. Ezagutzeko moduan eta gogoz izango dugu. Eta gurtu horretik, esan behar dizugu, martxan jarriko dugula lehiaketa berria, bai, inor zalantzarik bazuen, postalak nahi ditugu, eskuz idatzitako postalak, gure laborategira heldu behar duten postalak, zuen letra on, txar, boligrafo, arkatz, nahi duzunarekin idatzitakoak. Eta bidali bar dizkiguzue, jarriko dizugu esaretan nora, baina bigarren kafearen laborategia Rondilla kalearen 15 garrenean da, Tolosan, Gipuzkoan, bertara helarazi, epea zehaztuko du egun hauetan, eta hili kafe makina eta haren produktu sorta izango dugu zozketan. Bai, Marko, lapurditik ere iritsiko dira mugaz gaindi, ezta? Espero, Rondilla kalea 15, Tolosan, 20 Gipuzkoa, eta horrekin nahiko izango da. Ulertuko dute jendarmeek edo Frantziako postakoek nora bidali bar dute. Junior Romatet Ibarguren Amaia Resende egiluz datorren zu bihar arte, zu datorren aste artera arte. Bihar ere arte? Bihar aste azkena dugu. Orduan, ni ez da gitzaiti ostegunan okan buruan. Orduan, June zu ostegunera arte, eta zu Amaia ostiralera arte. Oso ondo, Maitena, zu datorren aste artera arte. Ni aste artetan, enaiz moitxuko mendio. Eta zu Juri bihar arte. Iñaki Lasarekin eta nirekin. Bai. Eneritz furiak gozatzera, eta goza gehiago. Dendenak ez izkizu dugu kontatuko. Plazer baduzue, arratsaleko 4etan izango gara bigarren kafean. Naiz, irratiaren sintonian. Izan ondo, aio. Keep calm and bigarren kafea.